Eskerrik asko etortzearen. Labur-laburtzu ingo duguz, gai ordenean punto bi bakarri dauz, eta epeak berak markatu duzku gaur egiteko behar izana, bai? Lehenengo puntua, Lemoako udalaren berdiguneak mantentzeko zerbitzuaren kontratua urte batez luzatzea, bai? Txosten juridikoa jarri dozu, bai, jaso dozu, partekatu dutzuen, eta hemen osoko bilkuraren akordio proposamena zehazten da. Bai, aurrekariekin bazite, esatea, berdeguneak mantentzeko zerbitzua kontratatzeari buruzko administrazio espedientea aztertu dela. Bertan gogoratzen duzuen esleipena 2023ko uztailaren 19an egindako osoko bilkuraren erabakiaren bidez egin zan, bai, eta Emoiakon Gorosti Sozial Kooperatiba Merkataritza Sozietateari. Gero, kontratua abuztuaren akordio beranduago izan, abuztuaren 21an formalizatu zen, eta luzapenari buruz, gero gogoratuko dugunez, urtebetekoa izin zen, bai, 2023ko irailaren 4tik aurrera. Beraz, urte bat, bier bertan betetzen da. Epe hau amaituta, kontratua 2 urte gehiago luzatzeko aukera argi gelditu zen, orduen puntu honetan gauz guztiz 3. Bai? Hau kontutan hartute, hauek nabarmentzekoa dire, zuzenbideko oinarri erreparatute, lehena luzatzeko aukera hori ikusten zala, eta luzapen hau bi alden eradostasunaz egin zala. Hau guztiak kontutan hartuta, osoko bilkurari guri, kasu honetan, proposatzen jako kontratazio organo gisa, lehenengo puntua, Lemoako udalean berdeguneak mantentzeko zerbitzuaren kontratua beste urte batez luzatzea, eta hori suposatuko zuen urte bat gehiago iraungo dauela, eta 2025ko irailaren 4an amaituko zara. Bai? Amaituko da. Horan erabakitzen bada. Eta bigarrena, ebazpen hau Gorosti Sozial Kooperatiba Merkataritza Sozietateari jakinaraztea. Bai, eta hau zela, momentu honetan dagokiguna buskatzea. Aldeko botoak, barrez onartzen da. Eta gero bigarrena, 4/2024 berregeleke dekretuak onartutako sektore publikoaren zerbitzura dauden langileen 2%ko ordainsari igoeraren onarpena. Hemen, betiko modure, urtero modure, eudelek partekatu dozku 2024ko ordainsari igoerari buruzko informazio zirkularra. Bertan, proposamen bat egiten jako gaur guztiek, guri bai, eta proposamena izan da, honen onarpena, hemen guri dagokigu egitea. Irakurriko dute literal zer esaten dauen, proposamenak, baimendutako legezko maximoaren 2%ko egoera orokorra onartzea. 2023ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. 2023ko estatuko aurrekontu orokorrei buruzko abenduaren 23ko 31/2022 legearen 19.2 artikulan ikusitakoaren ondoriozko igoerak. Konparazioaren bi aldietarako homogeneotasunari dagokionez, bai langile kopuruari dagokionez, baita antzinatasunari dagokionez. Eta ordainsari egoera honek 2024ko urtarrilaren 1tik aurrera aukiko dauz eragin ekonomikoak. Bai, eta hau zera momentu honetan boskatuko duguna. Botoak, aldeko botoak, hau bat esan hartzen da, bigarren puntu hori bai, zera izan da, ezoiko bilkura izan da, dauz gatera eta honik, maitutzaten modu gogoan, eskerrik asko. Eta aprobetsatu dual, esatea da, etorren askoan tokutan daia, hori bazeute, igual batzordeak egitean, hori bazeutetan kontutxu batzuk,
Ego duguz batzordean, bakoitza dagokion zinegotziak igual adostu datak, eta ja aurrekontuei begire bai, proposamena badekuzu ez, joan pentsetan ekartzen, ez dakit, gure gozue batzar bereziren bat, bai, azaroa, abendurako abeldi lortzen badugu jadana filkatu tezeta, eta ginen, bai? Gure badeko zu, edo, komentatu hurrengoko batzordetan, aprobetsatu komentetako, eta gero ja zeuzer berezia gure zu egin edo, bai? Bai, ederta, eskerrik asko. Igual, un poco más en eta ahora mi seguimos en